Deitu zaituztegu Euskal Herria Bilduko Gipuzkuko legebiltzarkide, batzarkide, zinegotzi eta ordezkariok. Igeldoko hauzian Euskal Herria Bilduk oso argi adierazi izan duelako zein behar duen izan erabakiak hartzeko irizpide bakarra. Erritarren erabakitze eskubidea errespetatzea. Bere txikitasunean asunean, igeldoren desanexioa onartzea herritarren hitza eta erabakia errespetatzeko ariketa praktikoa izan da. Eskubide demokratikoa kaintzat hartuta, igeldo Gipuzkoako larogeita bederatzigarren udalerrian bihurtu da. Erabaki horrekin ados egon ala ez, alderdi eta eragile guztioi dagokiguna da, herritarren erabaki hori errespetatzea eta bete araztea. Oso kezkatuta gaude, igeldoko herritarren erabaki hau gauza ez dadin alderdi politiko batzuk egiten ari diren saiakerak direla eta. Herritarrek hitz egin dute eta beraien borondatea argi eta garbia dirazi dute udalerria izan nahi dute. Eta ardura instituzionala dutenei erabaki hori gauzatzea egokitzen zaie. PSE eta PPren erabakitze eskubidearen aurkako jarrera antidemokratikoa ezaguna da. PP eta Pesek, Espainiako Konstituzioa eskuetan hartuta, erreitortza ukatzen baiti Euskal Herriari eta Kataluniari ezaguna damezela. Igeldoko kasuan, ez da berdina ordea, baina funtsean gauza berdineta gara. erabakitze eskubidearen aitortza edo aitortza hori ez onartu naia. Benetan, argigarria bezain kezkagarria da bestetik peneueren jarrera. Igeldoaren erabakitze eskubideari ez ez esaten diolako. Donostiako udaletxean peperekin eta, pes eta, peserekin batera, igeldo udalerria ez izateko azken egunetan aurrera eramaten ari dien estrategia politikoa eta erabiltzen ari diren trikimailuak, arren erabakia ez gauzatzea dute helburu bakarra. Zein eta ea jota, demokratatzat duten bere burua, baina lotxari gabe eskandalua eragiten duten herritarren borondatea errespetatzea atik. Neurri horretan deia egiten diegu alderdi guztiei, baino batez ere ajotari, erabakia errespetatu dezatela. Deia egiten diogu ajotari, igeldo udalerria izan ez dadin, aurrera eramaten ari diren iniziatiba guztiak bertan bera utz ditzaten. Horeindik denbora dago, oita zazpiko osoko bilkura baino lehenago, erabakitze eskubideari errekurtsorik ez sartzeko. esku eskudago igeldoko, igeldokoa bezalako ariketa demokratikoak egiten astea, edo berauek debekatzea. Euskal Herritar gehienak zain daude. Gu gaudel karlanean aritzeko, beti ere, herritarren erabaki errespetatzeko baldin bada. Herritarren erabakia ez onartzeko estrategiak adosteko bada ordea, EAJak badaki zeinekin lerrokatu beharko duen, PS eta PPrekin. Espero dezagun, hogeita zazpiko osoko bilkuran erabakitze eskubidearen iruko fronte bat estedila osatu.